Bueno, ba, aurten ebai hemen gaude Beizaman, Zariako 2024 garren urteko udalekuak, bueno, burutu ditugu, handik ez dira bukatu, egun pare bat dizkigu. Eta hori jarraian ikusiko zuena izango da, ba, egun hauetan hemen landu ditugun ba, dantza eta musika kantuak, nerekin kantu batzuk ikasi dituzte, Jordana Mendiberekin dantzak, eta Aitor Gabilondo izan dugu aktore lanetan, antzerki lanetan. Eta monitore bezala, Jordana bera izan dugu, Ane, Julen eta Auritz, Luixu bat. Izugarrizko lan egin dute, eta ziur, gaurko emanaldi hau gustoko duzuela. Ondo izan! ¡Gora, San Fermín! ¡Gora! ¡Viva San Fermín!
vivir, ser como no me va a aburrir. Dominar quiero el rojo fuego para tener poder.